Kaixo, arratsaldeon laguntza behar duzu, eh? Bai, mesedez, liburu bat nahiko genuke. Zein motatako liburua nahiko zenukete? Komiki bat! Da, lehenengo apalean daude. Eskerrik asko. Ama, liburu bat erori zaigu. Santa Familia da. Edo nola ere, aldinez nagozi naiz, orain, eta eskubidea duzue nor zareten jakiteko. Beretan nor zareten jakiteko esan nahi dut. Zuen bidea egiteko garaia iritsi da. Zuen benetako bidea, esan nahi dut. Nire asmoa ez zen zuen minematea.